Haizea gora eta Ibon Gaztañazpi lanerako pronto, lehenik eta bengoz emakumeak, eta aipagarria nolako traineru sorta dugun. 5 lanerako, errojupekoan izango dira, eta lehenengoa Lea Artibai. Herrikoak, Lekitxarrak eta Ondarrutarrak elkarlanean izango ditugu, eta egia esan oso albiste posgarria da. Ez hori bakarrik, baizik eta Portugaletek klubaren mendeurrenaren urte honetan, demoraldi honetan, emakumeen ontzia ere bai, gero, ja veteranoa direnak Deustu, lanean zintzo, bepereten agindutara, eta gero Ibaika eta Orio ere bai. San Juan, erreginak, joan zen demoraldian bai Liga, bai Kontxa, eta, bueno, entrenatzaile bakoitzak bere martxa du, eta noski hori dana ondo ulertu behar da. Hau test bat da, test garrantzitsu bat demoraldia ja gain-gainean dugulako, baina, bueno, ikusiko dugu emakume hauek hemen, eta lehenik Lea Artibai izango da, bakarrean lanean, lehen kaletik eta hirugarren kaletik arituko dira emakumeak, minutuko tartean gero Portugaleta eta Deustu lehen kaletik, Portugalete hirugarrenetik, eta jarraian Orio lehen kaletik eta Ibaika hirugarrenetik. Orio aipatu dut eta esan dezagun lehen bailen, lutos direla Orion, arraun mundua ere lutos, aste honetan klubarentzat hain garrantzitsua izandako Jose Luis Gozategi joan delako, ez da, Ibon? Pentsa, kolpe ikeragarri gogorra, Jose Luis 70 urterekin, zintzo azkeneko urtetan, 20 urtetan, egunero lanean isilik, Orion instituzio bat, eta kostako zaigu ederki, gizon honen lana ahaztu ez du peini egingo, baina ura ordezkatzea, eta hemendik nola ez, Gozategi gitarrentzat eta guztientzat besarka da. Gure dolumina eta besarka da handi bat noski. Bueno, hementxe, ontziak ari dira jadanik epailen agindutarako kokatzen, eta gaur horretarako ere lanak, ikusten duzue Gorraitz uartearen inguruan hor arkaitzen aurka, nolako astindua itsasoak, Ibon? Mikel, gaur gutxitan bezala biak, ondoko itsaso handia eta izea zakarra. Bat edo beste izaten askotan gaur biak. Hasi da estropada. Epaileek erabaki ona, ez dago txantxetarako, ezin geldi zain egon, eta bidali lanera, gaur lan handia dago, teiterako segundu horrek beste batzutan izugarrizko baliagoa du, segundua, beti segundu esango dugu, baina gaur lanari zuzen ekitea oso garrantzitsua da. Eta gaurko giroarekin ez zait iruditzen, hor irteran galdutako 2 segundo hori eta hori egatibitzat galera handia izango duten. Eta nabarmen, Erlantzosa patroiak, estriborrera jodu, handik sartzen delago aizea eta itxasoa, eta patroi lanetan nahi aboitik, eta entrenatzaileak osa eta bikuñare esango dugu, Lekitio eta Ondarroa elkarlanea. Pentsa, Lekitio eta Ondarroak historikoki izan duten, liskarrarekin eta koraberarekin eta bar. Baina, Ondarrutarrek izandako istripuaren ostean, uste dut Lekitxarren jarrera oso ona, eskerroneko beti izan dira, gogoan dut nolako hitzak baita ere, Ondarrutarren aldetik, eta orain begira, orain babeslea ere badute, eta babesle bat bientzat gainera, eta hori benetan laguntza handia da, gaur egun ikaragarrizko albiste ona da, eta hartu emanak hobetze hori zoragarria da. Hori guztientzat ona. Eta Bizkaian azken urteetan treneruik etzela, eta hemen minutu batean 3. Hemen dira lanean lehen kaletik Deustu, hirugarrenetik Portugalete, eta Deustuarren txopan Aiala Uribe Larrea, Santurtziko arraun elkartean, itxasoko arraun elkartean hasitakoa, eta Ibaikan ere ibilitakoa, eta, bueno, badakizue, negu hontan fitxa behintzat Santurtziarrekin ere bai, eta orain lanerako Deustuarren txopan hor tomateran. Aiala, puntaren puntan ibilita, azkeneko urtetan, Ibaikan, Kontxa irabazteko zori-zorian ere bai, eta hain beste maila bateko treneluan atzeko txopan. Bueno, eta emakume denak lanean ditugu. Lehen kaletik Orio, hirugarrenetik Ibaika, eta ea nola moldatzen diren, Ibaika ontzi beltzarekin. Urrutitxo daude, baina hala iruditzen zait Madalena ontziarekin dela. Lehen urtean brankarekin ere ibili ziren, eta hemen Oriotarrak, Nadeta Agirre patroilanetan, nolako hitzaldi eder goxo, baina zehatz Xanti Zabaletak kaian bere taldeari. Antxe pasara nintzen eta gure ofizio hori da, momentu batean
zakurrek bezalatak, eta esan dut, hori de jardutea, hori de Xanti. Beste urte betez Xanti, eskarmentu hondiko arraunlaria eta entrenatzailea, eta ea hori otarrek aurten zer erakusten den. Azkenek urtetan hor txebili dira, banderen borrokan, sartzen, ateratzen, eta aurten helburua hortxe. Eta hemen Ibaika prestatzailea aldatuta, Gorka Barbado, Arrobian izugarrizko lana eginda, hor diren asko berarekin aritutakoak, eta Cortesek familia hunditu, ez da, atxedena behar, eta hortxe ere aldaketa. Goazen arraunlariekin, goazen errenteriaren ontzira. Aurretik, ekipo bat aurretik, luze, akaba, luze, aiba, hola, adi, luze, profundo ekipo, rampa txapeldunak, ai, salto, tap! Oraindik, zanbulukak egiz dira hasi, baina hor pixka bat, horko mutur horretara, itxasargia dagoen horretara inguratzen direnean, Mikel, lehena gore antzemango duteko gotik, Oraindik ere gehiago zakartuko zaie. Bi luze, eta ziaboga bakar bat, emakumeentzat, 2768 metro. Gogoratu Ibaika, joan zen urtean, San Juan Eilanak emateko moduan izan zela, batipat kontxan, ligan San Juan darrek 30 puntu, Ibaikak 26, gero hori jok 15 bederatzi, baina kontxan bigarren egunean aurretik sartu eta lehen eguneko errentak eman zion garaipena arrosei eta zoragarria izan zen amaiera hura, eta hor dira Ibaikakoak ate joka, ez da? Hori da, aurre denboraldian ikusi dugunaren arabera pateletan bezala treneriletan eta estropadetan badirudi, udaberrian, neguan, San Juan koska hunti bat aurretik dela, baina azkenean Ibaika hori oraindik bere onera etortzeko daude, eta guazi besterik ez da egin. Hemen dira, jo eta jo, Ibaikakoak, eta ea ba. Sabino Etxabeguren ere aipatu beharko dugu galera asko, atzo guztien izena izan genuen gainera Euskola Beligaren aurkezpenean, eta egia esan oso arrauntzale eta arraun munduan lan ikaragarria egindako persona joan zaizkigu negu honetan. Asko aurten gainera. Angela da bera, hain gizon garrantzitsua izan dakoa Castro gora eraman zuena, eta gero berarekin ere ondoratu zen, ez da? Ligaren sorrera... Sortzailetako bat, bultzatzailetako bat, eta Brizuela kazetaria, gure armailan askotan lagun izan duguna, eta galerak eta laka jauna, ez da? Kaikutarren prestatzaile Jose Luis Kortaren konfiantzazko gizona eta galera handiak negunek ekarritakoak. Eta hemen gero eta gehiago, haizea nabarmen, haizea gora eta gora. Itxasbera 12 eta 24an izango da, hanei iruditzen zait, urak buelta eman arte, joera horixe dela, eta kanpoa oso itxusi dago. Kanpoko gune ura oso itxusi dago. Hemen ditugu irudiak, eta 6 eta 15, eta... Horrendi palizara heltzeko desente faltazei, Bai. Lehenbiziko kaletik doa lea harti bai. Lehorretik ikusteko hobeagoa dago, Ibon, bertan arraunen jarduteko baino. Oso txarra. Hor pala sartu, arrauna sartu, eta palada bakoitza, zunki bat, pesa bat egitea izaten da. 6 eta 40, eta gaur lan ikaragarria, gure lankide guztientzat ere bai, eta hemen aipatu behar dut, demoraldi honetan, ez dugula, pasaide honekoen katamarana, ez ziren lehiaketara aurkeztu, eta guk hemendik eskerrik beroena, pasaide honibane Kostape Arraun elkarteari, eta presidente izan diren Paco Prieto, Sistiaga, eta gaur egungo Arraraz ere bai, eta Marinelei, eta gure emanaldien hasiratik egindako lanagaitik, beste bi nolabait hautagai izan ziren lehiaketa publiko bidez, eta biak Euskal Herrikoak, Plentzikoa eta Oriotarra, eta Plentziako marinel batzuk eta itsasgizon batzuk ditugu aurten katamaraneko lanetaz arduratuta, baina esan bezala gure eskerrona Pasaido Nibaneko Kostapeko lagun guztiek. Eta saiatuko gara baita ere denboraldi honetan, helikotero bidez, itsasoko estropadetan jarraipenak ere egiten, eta helburu batzu baditugu.
Gero zuek esango duzue, lana nolakoa izan den denboraldiaren amaierako hausnarketa garaia. Haze lanak guztiek ere ziago gara heltzen. Ikaragarria. Hor egotea bakarrik, egotea bakarrik, lanak izaten dira. Egoten bakarrik. Balantzari eusten. Bueno, hortxe dira. Orain txeltzen, ziago gara. Zabal hartu dezatela, bada espada ere. 8 minututik gora ikusentzuleo. Hor aurrea sartu bezain Leicester. Itxasoak eta haizeak ikeragarri, begira kanpoko banderatxoak. 8 eta 16 iruditu zait. Berehala izango ditugu pantailan 8 eta 18an hartu dute datua eta gu beti diogunez epailena da hemen, balio duena. Hori da legea. 8 eta 18. Ea orain. Minutuko tartean joan da, besteak ere gainean. Oso zabaletik ere. Atzekoak, begira, Orio eta Ibaikak. Deustuk 7 eta 18. Eta Portugalete. Ara. Atzetik pasa ere bai, eta bueno, hemen erritmo ezberdinak, estropada lehenengoa izateko ere argi dago asko antzemango dela, arraun elkarten arteko maila hori, ezta? Bai Orio, bai Ibaika. Begira Baborrankeko alea harti bain, nabarmen, horre arraunari zila egin, eta patroiari laguntzen. Gaur hemen Mikel, poparean pixka bat asmatzen duenak, ikeragarrizko zuloa. Orain beste estropada bat dugu, Beste estropada bat, guztiz ezberdina. Guztiz ezberdina. Ekarri aldia, gaur lekeitira etorri garenean, gezurra dirudi, itxasoa orduan nola zegoen, eta gaur nola dagoen. Ba, itxasoak hau ekarri digu gaur eta naturak emandakoarekin moldatu beharra dago Jaun Andreok. Lekeitioko 7. ikurrina dugu jokoan, eta ea ba, ikusi nolako gora berak ontzi guztientzat. Portugaletek gauza bat egin du ondo, atzetik zetorren Ibaikari, estriborrera jo eta ziaboga egoki hartu zezan, inolako eragozpenik ez dio jarri. Uste dut orain Deusto ere, Oriorekin beste egiten dela, eta hemen batera eta bezera Kiñajos gobernatu zen egia lehar. Gobernatzeko ikaragarrizko lana. Bai, begira Deusto orain. Hautsi dio aialako. Gaina, segundu batzuk jundira, Ibon. Hor lana dago, lana guztientzat. Hemen kontua da, lehenbiziko kaletik, orain datozen Lea Artibai eta Deusto batez ere, Orio pixka bate Baborrera jodu. Baina, Ziaro lehorrera etorri dira. Zero kalera. Eta hartu duten norabidea, ez dakit, hori zuzendu beharrean dira, Ibon. Nik uste dut itxasoaren indarra ezin izan dutela orekatu edo berdindu ekarri. Eta orain, estropa eremuaren mugetan sartzeko lan handiak izango dituzte, Lea Artibaik bezala Deusto. Bueno, ea, epaimaitko denborak Deusturentzat 7 eta 18, Ibaikak 7 eta 54, Oriok 7 eta 55, Portugaletek 7 eta 56, Lea Artibaik 8 eta 18. Eta ontzientzat lana, gure marinelentzat ere bai, helikoteroko lankidentzat ere bai, eta guk ere, pantailako tatua jarraitzeko, Ibon, eta irudia jarraitzeko, baditugu zailtasun batzu. Handiak. Denontzat. Beste alako giroarekin, itxasoan, ikusmena edo ikusteko zailtasun gehiago izaten da, lainotxoa edo bizutza horrek arrotzen duen zera horrekin, nik izango nuke hori horreti dela. Ora. Estropadak oso ezberdina dira, joan etorrian, eta hemen erlojopeko tartea ere, hortxe da. Ikusten badugu hori jok, noski, konparaketa eginda Deusturekin, minutu bat beranduago hasi da lanean. Ea ba. Erlojupeko izanik gainera kaleari eutsi egin beharko diote. Alegia, orain Ibaikak ezin du, estriborrera jo eta nahi duen kaletik sartu. Besteek ere ez. Ari dira, ontzia alde neurrian behar bezalako norabidean jartzen patroiak, Ibon. Arraunen txukun, Oriotarrak eta Ibaikakoak oso txukun ere. Itxasoa oso arrotua, Jaun Andreo. Hori da albistea gaur hemen Lekeition.
eta neskentza lanak eta gizonezkoentzat ere bai. Nola, espa? Gutxiago ez. Emakumeen txandazi ezkeroztik ere izeak gora egin du. Orio datorra aurretik. Pare bat traineru bai, zan nuke. Nik hain garbi, kontua da, minutu bat, deusturekin ikusita non datorren deustu, baina estropada beste bien artean dago, deusturi, minutu hori jandiotelako, hor nun bai, gutxienez minutu osoa espada, 50 segundu bai. Horrek esan nahi du, konparaketan Orio eta Ibaikaren artean hori bai, oso garbi, Orio, pare bat traineru, 3 espadira Ibon. Hori da, gutxien ez, begi kolpezari gara, beste kontua deusto, kanpora ez da bat ere egoki joan, baina poparean hor non bai dato. Gantxe Orio olatu gainean, baite Ibaika ere. Nik uste Oriotarren erronka edo barruko nahia izango dela orain deustuarak ere aurreratzea eta minutu horrekin nolabait garaileago sentitzea, ez da, Ibon? Askotan, ikeragarri kostatzen da, pasatzea. 25 segundu, azkar zamar, ganda, azkeneko 10 segunduak kentze ikeragarri kostatzen da. Begira nolako posa gaur Oriotarrentzat. Oriotarrentzat izango da, Lekeitioko 7. ikurrina emakumeen mailan. Gogoratu, erlojupeko estropada dugula Lea Artibai, etxeko trainerua lehenengoz, gero Portu eta Deustu, Ibaika eta Orio. Orio garaile, Oriorentzat izugarrizko estropada gaurkoa, 2. denbora, Ibaikarena, 3. tokian Deustu, eta 4. tokian Lea Artibai, etxeko trainerua, eta oraindik ganan ari dira, ontzitsuria baina elastiko horiarekin, beste 60 metro behintzat falta dituzte Ibon, Portugaletekoak. Portugaletek hasieratik, zin izan dio eutxi, gainerakoen erritmoari, kanpora eta barrura. Oriorentzat, 12, 13 eta 87 denbora, hortxe orain Portugalete, Ibaikarentzat 12:21:04, tartea bera, 7 segundo. 3. Deustu, 13:15 eta 30. 4. Portugalete, 13:48, eta hemen gero Lea Artibai agertzen da, baina hau ez da horrela. Gurutzatuta daude, panelekoak. Portugaletek orain ikusi dugu, azken tokian amaitu du, eta Lea Artibai 4. izan da. Oriotarrak, nola entzun ditugun. Aze torrera egin dugun. Pentsa, ziabogan, segundo bateko atzerapena zeukaten, Ibaikarekiko, eta barruraka 8 segundo askarrago etorri dira. Hor dituzue beraz, tatuak eta garbi Orioren garaipen ederra. 7 segundo, 2. Ibaika, 3. Deustu minutu batera, gero Lea Artibai bat eta 54 eta Portugalete izan da azkena. Ea epaimaiko tatuak, baina hauxe dugu eta gizonezkoen lehiari begire Ibon Gaztañazpi oso adierazgarria hemen emakumeen estropadan ikusi duguna. Pentsa, eta oraindik ere, nik izango nuke, katxoia, arrantzalek izaten dioten moduan, katxoia zuri gora ari da, nabarmen hor urazaleko arkume horiek, horren adierazgarri, talan 21 minututik ere, gora eri utzete joango dela gaur irabazlea, honek hola jarraitzen badu. Berriro esan dezagun, 12 eta 24 minutuan izango dugula, itxas behera, eta ordura arte, haizeak iruditzen zaitez duela etenik izango. Azte honetan bertan izan da, ilargi betea gainera, ur bizi horietakoak ez dira, baina, mareak ere zabalkunde amplitude desentek egoa du, eta ea, zer gertatzen zaigu. Datua zuzendu behar dugu, eta nire nahaztea izan da, hain zuzen Portugaletek, minutu lehenago da. Nola ikusi dugun, minutua janda, aurretik sartu direla Oriotarrak, baina ez datua hause da. Oriok 12:13, Ibaikak 7 gehiago, Deustuk 1-0 bat gehiago, Portugaletek 1 eta 44 gehiago, eta Lea Artibaik etxekoak 2 eta 13 gehiago. Datua hause da, egokia,
eta ea ba, iragarkientzat tartetxo bat egingo dugu, gaur itsasoko elkarrizketak egiteko baldintza onak ez dauzkagu, eta lehen atzerapenik gabe aurrera jarraitzea dugu helburua, eta bagoaz orain iragarkietara, ea bandera emateko moduan diren, horixe izango litzateke orain helburua, ikuste hori jotarrak bandera hori jasotzen, eta lankideok barne lineatik, ahal izan ezkero abisu hori pasa, eta elkarrizketak egiteko prest da berriz ere Lehorrean, uretan egoera espaizen txantxetakoa, Sara Gandara, eta oker espanago hori jotarren ordezkariarekin. Garaipena lortu eta gero, aurrera Sara. Hemen, aldamenean daukat, Iñaki Arostegi, egunon. Bai, egunon. Eta zorionak. Eskerrik asko. Beno, itsasoa nola dagoen ikusita, ez dakit aurreneko garaipen honek zenbateko balioa daukan? Bueno, balioa hor dago ez, bandera bintzat etxera emango dugu eta oso posik ez. Zan desu bezala itsasoa zikintzen nahi da, gu etorri ganen baga baseo, baina aizeik ez, eta bain aizia gora egiten nahi da, eta baina arraunariak baldintza guztietan arraunean egin behar dut, eta gaur gure neskek oso ondo egin dute, eta bandera irabaztea lortu dute. Gaurkoa lagun artekoa da, ligari begira test horietako bat, ez dakit nola planteatzen duen horiok aurtengo denboraldia? Urtero bezala ez, bai lehen urten ja, azken denboraldi bukaera oso nahi izan zen, Kontxan hirugarren egin genuen, baina burruka emanez, bai San Juanei bai Ibaikai, eta gure asme hori da, burruka ematen jarraitzea, ez. Ikusi da neguko lanaren ondoren ikusten da San Juan bai dagoela koska bagoro, Ibaikak ere usten dut oso talde hona daukala, eta, guko hor, lehenik eta behin Euskotren Ligan zailkatu, hori da garrantzitsuena, eta hortik aurrea, demoraldian zea aurrea doan bezala azten joan, ez? Beti daukagu Euskotren Liga gogoan, ez? Ligarik gorena gogoan, baina urtean zehar izan dira bestelako txapelketak, traineria, eta nola juntzaio hori? Egia esan negua ia negu guztia traineruari begira lan egin duten eskak, ez? Bateletan ez dugu parte hartu, traineria eta bai joan gara estropadeta, baina gehiegi prestatu gabe, beti traineruari begi jarrita. Eta, bestela alde hortatik negua ondo junda, lasai, lan ona eginez, eta, espero deu, udaran, lan horrek bere zea ematea, ez? Ia horrela den, eskerrik asko. Barkatu, nahiko nuke pixka bat Jose Luis Gosatik Arraballo gazte honetan utzi gaitu, eta, bintzat hitz batzuk esan. Hori jo bezalako arraun elkarte batean borondatezko lana ezinbestekoa da, ez? Arraun elkarte aurre ateatzeko, eta Jose Luis 40 urtetan borondatezko lan horretan eredua izan da guretzat, eta, pixkat azte honetan utzi gaitu, eta danok, penetan gaude. Eta hemendik amintzat, hori ez, gogoratu arazi danoi, da oroimen zabatzuk gure Dolumina familiai, eta, gure hitzako. Hori da, eskerrik asko Dolumina. Bale, eskerrik asko. Arostegi jaunaren eskaintza, nola ez, gozate gitarrentzat, eta esan dugu lehen ere bat egiten dugu omenaldiarekin, eta bezarkada bat guztientzat.